Azkanian edozein sari emoten dut zuenian, edozein aitortza pozgarria eta harrotasunez hartzekoa edo da. Eta kasu honetan, Lekitxoko sari bat izan da eta norbere herrikoa eta norbere ikastolakoa are poz handia ba. Hori bai, nik egiz esan ez dute nire sari modura bakarri sentitzen. Euskeraz bizinaz, beste jente asko modura Lekitxon, eta nik uste dut nire modura beste edozein herritxarrek nire modura euskeria erabiltzen da benak eta euskeria erabiltzea nahi da benak hartu lehik sari bat ala eta horrek bebai postena bazkan. Lekitxon euskeraz bizi garela egunerokotasunean, baina ondinoko badaukauzela zabaltzeko esparruak eta ez bakarrik Lekitxon, baizik eta Euskal Herri osoan. Nik adibidez nire egunerokotasunean aparte bertzuetan bizi dut euskeria eta uste dut kulturan euskeria zabaltzen segitzia eta bakoitzak bere esparruetan, eguneroko komertzizuetan, kirolian eta leku guztietan